Bai, esango nuke, etorkizunean badauke Uzumai eskolan dantzarik, bertsolarik, denetik dakite egiten. Bai, eta pixkanaka bagoaz aurrera. Aize, dagoeneko 3. emanaldia iritsi gara, LH2ko ikasleena. Bai, eta hau ezer prestatu ote dute. Ba, esango nuke, hemengo gehienok ezagutzen dugun abesti ezagun batekin prestatu digutela emanaldia. Hemengo gehienok ezagutzen duna zein da ba, kebe doio? Ez aizu, Marko Euskararen eguneko jaia da, beraz, euskarazkoa. Eta zein da ba? Ba, izen bururik ez esango, ea ikusentzulek asmatzen duten. Ondo da, beraz, sartu daitezela LH2koak. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen, eta zuek denok urgazi bat atera